It's okay, in my head. Perikitoak, askatu! Nor da frikiena? Hori ez da txapelketa bat lagunak. Eta azken finean animalistak arrazoia balin bazuten? Bai, Jokin. Eta azken finean frikiok irabaziko dugu guda hau. Animalismoari buruz hitz egiteko Maialen Saguez daukagu hemen. Nor eragile antiespezistako kidea da. 3 urte daramatza martxan eragileak eta hasieratik da horren parte. Euskal Herrian mugimendu antiespezista indartsu bat sortzea du helburu eta animalien askapenaren aldeko borroka politikoa sustatzen du, euskarazko edukiak sortuz. Antiespezistatzat daukagu gure burua, konsideratzen dugulako animaliak guk bezala esplotatuak daudela sistema honetan eta esplotazio horrek sufriarazi egiten diela beraien askatasunak entzen dielako. Animalien zapalkuntza forma guztien oro gaude eta saiatzen gera animaliekin daukagun harreman hori ez baian jartzen eta beraien interesei arreta jartzen. Espansionista hau ez da sostengatzen, ez dago aukerik, sistema honetan gurpilarekin martxa berdinean jarraitzeko. Orduan, guretzat ekoaktivista izatea edo izango litzake paradigma hau aldatu behar izatea, Osea, iraultza baten beharra dago largi dago eta sistema hau guztiz aldatu behar dela. Kontuan hartu behar dugu animalisten filosofiak nola gure mundua kaltetuko duen marketingarekin hasita. Ei, zu! Bai! Ekologia gustoko duzu? Bai! Chihuahua gustatzen zaizkizu? Bai! Orduan ekologia eta Chihuahua aldizkaria zuretzat da. Astazkenoa ateratzen da 800 euroren truke. Kaixo, Ane Lindane naiz youtuberra eta gaur hemen kalean parte hartze ekintzak egingo ditugu COVID-19aren arauak austera noa! Ai! Ei, zu! Bai! Ekologia gustoko duzu? Bai! Chihuahua gustatzen zaizkizu? Orduan ekologia eta Chihuahua aldizkaria zuretzat da. Bai! Lindane! Anosmiari deialdia eginez gaur miazkatzen dudan 10. edalontzia da! Aski gaurkoz, ez da Lindane. Bai, eskerrak bukatzen dugula, ze iguana paseatzen atera berdot. Ondo ibili. Venga, agur, ala! Agur! Agur!